Kaixo, kaixo nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, supersekretu hauek martxan jartzen espero dut baiet. Askotan zeiten dugu gurasoek. Gure seme-alabak sufritzen ikusten ditugunean, babesteko edo mina pasa ez dezaten, ikaskuntza oztopatzen dugu. Sufrimendurik entzeagatik, askotan ze pasatzen da, hor datorren ikasgaia ez dutela bizitzen eta ez dutela hortik ikasten. Zer ekidin behar dugu? Doako sufrimendua ez duena balio, baina hasteko esperientzi txarroiek laguntzen, baina utzi behar diegu bizitzen, gelditu eta ulertuko duzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula erreminta guztiak oraintxe bertan zure eskura eta superentrenamenduan nere web orrian zure bizitza sortzen hasteko txikitatik. Ez galdu denbora. Ez badiegu gure seme-alabei esperientzia horiek bizitzen usten, oso dependenteak bihurtzen dira gurekiko. Eta arazo bat duten bakoitzean gure laguntza beharko dute irtenbidea bilatzeko. Libre utzi behar diegu ikasteko. Demagun, gure semeak baduela lagun talde bat kalte egiten diona. Eta guk noski aholkuak eman ditzakegu, usteko beste berri batzuk bilatzeko, baina erabakia eta esperientzia berea da. Eta beldur batzuk gainditu beharko ditu agian, bakarrik gehatzearen beldurra adibidez. Gurasoak izatea ez da erresa. Hor gastu handia dago, bai fisikoa, mentala, emozionala. Seme-alabak izateak ez du bermatzen arrakasta. Hor lan egin behar dugu eta beraiei lagundu emozioak kudeatzen, pentsamendua beraien onenera erabiltzen. Zerbait txarra gertatu zaigunean, beti zein dugu hemen atzean gorde, eta antzeko zerbait gertatzen zaigunean berriro aktibatzen da sentimendu hori. Oraintxe ulertuko duzu istorio baten bidez, nola aurrekin arazoi. Bazeon sukaldari bat eta bere alaba etorri zitzaion. Eta kontatu zion, eskolan arazo handiak zitula baita lagunekin ere, eta oso haserretzeola. Sukaldariak aitak, istorio kontatu zion, begira. 3 lapiko jarriko ditut, ura irakiten. Hemen azenarioa sartuko dut hemen arrautz bat, eta hemen kafea. Ze pasa zitzaion azenariari? Prozesutik pasa ostean, bigundu zan, ahuldu zan. Arrautzari ze esperientziatik pasa ostean, gogortu zan eta zurrundu egin zan. Eta azkenik, kafeari ze gertatu zitzaion, ura, hor, aldaketak eragin zitula, bilakatu intzula, transformatu. Beraz, zuk aukeratu behar duzu zer izan, azenario, arrautza edo kafea. Norbaitek minen ematen dizunean, pentsatu berak ez dakila ez da zer egiten duen. Eta gainera, bueltan etorriko zaio berari. Azkenean, beti esaten dugu, ereiten duguna jasoko dugula. Zu juntzaite beti bezala zure ametsen atzetik, helburuak lortzera, eta ez egon bestei begira. Atentzioa zugan eduki. Bestei begiratzen diezunean, arreta zuretik entzen duzu. Eta askotan, akatsak ikuste dituzu kritikatzen hasten zea, eta orduan kontu zure energia kritikara doa, eta hortan bihurtzen zea. Beraz, aukeratu eta zentratu zure amets eta helburutan. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa